Egunon, suposatzen dut zuetariko asko, ez duzuela entzun, edo ez dakizue asko ikaskuntzaren diseinu unibertsalaren inguruan. Bideo honen azpiko iruzkinetan jarriko ditut bi dokumentuen loturak. Lehenengoa hauze da, genialio honetan bilatu ahal izango duzue informazio pilua eta azalpen zehaztuak, pizkat ikusteko zeintzuk diren iduaren hiru zutabe nagusiak. Beste dokumentu honetan, beste genialdi honetan ikusi ahal izango duzue, ere hainbat informazio, hemen badakizue klikatu ezkero, agertzen dira zeintzuk diren gune interaktiboak, eta hauetan neko informazioa dago. Gomendatu egiten dotzuet bi lotura hauetan, hau honetan eta bigarren honetan sartzea, pizkat alde teorikoa edo ezagutzeko ikaskuntzaren diseinu unibertsalari buruz. Baina hain zuzen be orain nator nik egin dudan adibidean perspektiba edo ikuspuntu honetatik begiratuta ikasa egoera bat planteatzean sortu dudan adibidean nola ikusi alden. Adibidez, lehenengo ikasa egoeraren abiapuntu moduan aurrezagutzeak aztertu behar dira, horretarako bideo motibagarri bat edo sarrera emango dion bideo bat jarri egiten da, eta honi buruz egongo da holako debate moduko bat. Konturatzen bazarete, letra mota egokituta dago dislexikoentzat. Realitatean, ikaskuntzaren diseinu unibertsalaren helburua da sortzen den ikasegoeraren diseinua erraztea, diseinuarekin erraztea ikasleen hurbilketa. Eta ikasleentzako sabaia igotzea eta lurzorua jaistea. Aldan jente gehien, gehienentzako aproposa izan dadin materiala. Beraz, letra mota honekin, hainbeste desabantailez daukate, ez dute izango dislexikoek, eta bestientzako ere bere bigarri izango da. Eta hortik aparte, guztietan jarri dut klikatzerakoan audioak gehitu egin ditut. Arazoak baldin badauz, ikusmenarekin, entzun ahal izateko aurikular batzuekin. Bai, gero, ikusiko dugu hemen konpromisoetan autonomia eta bultzatu nahi dela, argi dago behar espezifikoa baldin baditu ikasle batek diseinu honekin bere kabuz moldatu ahal izango dela, helburuak eta abar eta feedbacka helburuak eta abar nabarmendu behar dira. Eta feedbacka adibidez oso importantea da, azken finean bikaintasuna bilatu nahi delako, eta kasu honetan aukera bat aurrera joango naz hauetan, Dieta. a ber, posiblea dagoen, bai. Olakoetan bideratu egiten dut, aukera ematen dut entzun edota irakurtzeko. Dagoena, audioak daude bai, bakoitzaren irudian edo ikonoan finkatu ezkero. Eta geroago, denbora pasata gero, hemen agertuko da seinale bat non aukera emango didan aurrera joateko. Hemen zehaztu egiten dan, zer lanako lanak egin behar dituzten hemen dagoen informazioarekin. Hemen agertu da, beraz,
arretaz da, horretan zentratu behar izan da, eta geroago holan pasatu algara, urrengotara eta aukera batzuk daude. Galdera badago, ikusitako materialarekin edo landutako materialarekin egiaztatzeko da benetan ulertu duten edo ez, galdera badago, eta hiru aukera daude. Adibidez, klikatu egiten badut, ateratzen zait zuzenean feedbacka. Eta esaten dit zergatik den desegokia erantzun hori, eta aukera ematen dit berriro lengora bueltatzeko, eta aukera zuzena aukeratzeko. Bai? Beno, beste gauza bat kontutan hartu iten dana ikaskuntzaren diseinu unibertsala da, adierazteko eta komunikatzeko, hau da, ikasi egin dutela iaztatzeko modu desberdinak egon behar direla, eta horretarako nik aukera bat ematen diet nire proiektu honetan. Prozesuaren amaieran proiektu bat egin behar dute, eta hemen azaldu egiten da, zehaztu egiten da, ze aukera desberdinak dauden, dietarekin eta osasunarekin zerikusia duten hainbat gai proposatzen dira, zailtasunen arabera zehaztuta gutxi gora bera, eta haiek haien interesen arabera aukeratu behar dute nahi duten gaia. Baina ez hori bakarrik. Hemen, klikatu egiten badugu, zabaldu egiten den horri honetan agertzen da informazio iturriak zehaztu behar dituzue. Azken produktuan hainbat aukera aurkezteko era daudela hor zegoen linkean klikatuta horri hau zabaldu egiten da eta hainbat aurkezteko era desberdin daude. Beraz, bakoitzak bere zaletasun eta bilizien arabera aukeratu izango du modu bat edo beste. Kasu batzuetan agertzen dira azalpenak nola egiten diren, kasu guztietan errubrikak daude ebaluatzeko, autoebaluazioko ebaluaziorako edo irakasleen ebaluaziorako. Bueno, badaude hemen hainbat lotura eta abar. Ikusten da formatu desberdinetan aurkeztu aldutela egindako lana. Eta beste puntu interesgarri bada, ba, informazio iturrien fidagarritasuna landu egiten dela. Eta egiaztatu behar dute informazio iturri esanguratsuak eta fidagarriak direla.